kooperatibismoaren oinarrian dagoen elkartasun printzipioa hautsi ote den, izan ere, Mondragon korporazioak diruz gehiago ez duela lagunduko esan du. Irutzen zaizue printzipio hori hautsi egin dela kasu honetan? Bai, niretzako behintzat Mondragon taldeak hartutako erabakiarekin beste kooperatiba bat bueno, jausten itxi dagoenien printzipio hori, elkartasun printzipio hori hautsi egin da. Espero dezagun, behintzat beste kooperatibista erekiko printzipio hori mantentzia eta rekolokazioak lehen bueno, ba, andra batek esaten zuen bezalaze, horrek bermatzea, ez? Eta elkartasun printzipio hori langilerekiko eta kooperatibistarekiko bermatzea, baina momentu honetan bada momentu ere aldarrikatzeko elkartasun printzipio hori mantendu behar dela eta kooperatibismoaren baitan dagoen printzipio guztizek indarrean jarraitu behar direla eta eredu hori guztiz baliagarria dela. Baina, kasu honetan, Mondragon taldearen barruan gertatutakoa printzipio horren kontra doiela. Adosta dute, elkartasun printzipio hausi da? Nik ez duzte, duzte. A ber, nire datu behintzat diz, berak Mondragoi korporazioak jarri dauela 120 milioi baino gexa, onarte. Eta momento bat aiaten da enpresetan eta bai familixetan, igual ikusten da nien gauzak gerua eta txarraua duzenein, esan lehikeena, nahiko da eta onarte ailegaz, baina mendik aurrea ezin jo jarraitxo laguntzen olanik diruaz. Horrek ez da nahi izan beste erabatea lagundu lehiken, baina ikusten dut danotak hau bela, alkartasun ez da apurtzen momento baten esate matzazu zeme batei, ez tot zuten mongo diro gexa honetako, ze alperri galduko diru, eta ikusten dut Mondragoik eta baita eren gobernuk igual egin jabe euran ikusi dabe plana eta esan dabe, ez dabe sinisten horretan, eta pentsaten dabe diru sartzi horra oztabe zulo batea sartuko dela, eta horretako ez dabe lamerezi. Nik ez dut usten horren horreatxik alkartasuna apurtzen dena. Asi eta berela, bideia nagusi daude, Josune. Angelek eta Danik esan dabeen arira, guk be uste dugu kooperatibismoaren baloreak indarrean dagozala, balioa dabela, eta behar bada elkartasun printzipio hori momentu honetan haustura hori agertzen dagoan arren, eta lehenengo eta behin hori langilek biziko dabeen apurtu dala, baliteke eta hori da guk espero duguna korporazioak berak agertutako konpromisoan badino pausu ezberdin batzuk emango dauzela hemendik aurrerantzean egoera honen aurrean erantzuna emoteko langilei. Alde batetik Fagor elektrotresnan barruan unitate batzuk egon aldirenak, salbatu aldirenak bertan lanpostuak mantentzeko epe laburrean planteatuko dela urten bide bat. Epe laburrera planteatuko dela proiektu bat, negozio hildo barri batetik gaur egungo beharri zenetara egokituta legokena beste langile batzuk sartzeko. Aztertuko dela bebai eta erantzuna emango jakola korporazioaren edo taldearen barruan lehen langile batek, emakume batek planteatzen izan dauzan birkolokazioari edo barriro kokatzea langileak beste leku batzutarako retiroetarako baldintza honetan izan daitezen. Formazioa langilei barriro beste lan batzutara egokitu daitezen. Orduen guzti hori egiten badabe behar bada bideren bat egongo da onelako egoera larri baten aurrean erantzuna erantzun barri bat, urten bide barri egoki bat emoteko. Horren esperantzan egon beharko gara eta uste dugu hortik segidu beharko leitikela. Behar bada beste zehozer egiteko aukera izango lauken askoren buruan egongo da zalantza hori, ez da? Nekanea dos? Baina, harritzen hauena da, egia da, Fagorren gertatzen ari dena larria da, baina ez dakit, horrelako egoera baten aurrean kooperatibismoa bezalako proiektu bat zalantzan jartzea, ez dakit, hainbat eta hainbat eta hainbat enpresa txiki, ertain eta haundik kooperatibista ez dianak, baizik eta ohiko enpresa porrot egin dute eta inork ez ditu sistema horiek zalantzan jartzen. Fagorren gertatu da egoera hau,
eta nik horrek ez dut iruditzen horrek kooperativismoaren proiektua bere osotasunean zalantzan jartzeko argudio bat denik. Iruditzen zait, bueno, ba, Fagorren gertatu da, ez kooperativismoaren proiektuaren gaitik, baizik, bueno, ba, produktua bere heldutasunera iritsi delako eta merkatuak beste produktu batzuk eskatzen ditulako, lehiakide gehiago baditulako, kudeaketaren inguruan ere, bueno, zalantzak egon daitezke, nola kudeatu den egoera, eta, bueno, eta horrela, ba, hainbat eta hainbat arrazoi desberdin egon daitezke, eta iruditzen zaite gauean zehar azalduko direla. Bueno, eta orain, egoera hau gertatuta, Arrasateko korporazio orokorrak, MSZ-ek ezezkoa esan dio, orain behar duen laguntza horri. Bueno, baina hain zuzen ere orain behar duen edo orain egiten duen eskaera horri esan dio ezetz, zenen aurretik ere egon dira horrelako elkartasun gestoak eta bueno, beste kooperatibekin batera Fagorri finantziazioa injektatu zaio. Oraingoan ezetz. Bueno, nik ez ditut bere kontuak ikusi, baina iruditzen zait ezezko hau egon denean arrazoiak egon badaudela, eta iruditzen zait gainea, hasiera batean, duela 10 egun Fagorrekoa gertatu zenean, denok esaten genuen, bueno, insolbentzia egoera batean dago, baina iruditzen zait, pixka bat inusenteak izan ginela eta insolbentzia egoera baino askozaz egoera larriago batean dagoela. Eta egoerretan sakonduko dugu, beste niritziak ere labur-labur, jakin nahi dut, Laura? Bai, bueno, nik uste dut krisi ekonomikoa nabaria dela eta nabaria dela arlo guztietan eta enpresa mota guztietan eta kooperatibismoetan ere eta Euskadin ere. Eta hemen nik uste dut hemen aipatu den bezala elkartasunaren keinuak egon direla, hemen aipatu da ba, kooperatibistek dirua sartu dutela, bestalde hemen testimonio bat izan dugu nola soldatak jaitsi direla, orduan hor horlako keinuak ikusi ditugu. Baina hemen nik uste dut garrantzitsua dela ere jakitea nola egin diren gauzak, etorkizunean zer egin daiteken, erabaki gogor bat hartu dela, lehendabizi solidaritatea langile guztiekin, baina hemen ere azalpenak eman dira, hemen Mondragon taldeak dirua sartu du, baina ere Eusko Jaurlaritzak dirua sartu zituen, 40 milioi euro hain zuzen ere, eta jakin behar dugu nora joan zen diru hori, zer gertatu den diru publiko horrekin. Horretaz ere hitz egingo dugu, elkartasun printzipioa utzi ote den edo ez, Baleren zure iritzia? Bueno, nik uste elkartasun printzipioa kooperatibismoan oso importantea da, eta Mondragoiko korporazioan ere hori gauzatu da urtetan zehar, eta hori esker ba, aurrera egitea izan du taldeak ba, urtetan, ez da. Beste printzipio batzuk ere ikitu beharko lirateke, zen isolatzea bakarrik, elkartasuna ba, ikuspegi bat zabalagoa egin beharko genukela deritzot. Elkartasuna azken momentu arte izan dute, okerrez baldin manago maiatza arte arazoak zituen Fagorrek, eta hor diru eskaera bat egin zen, langile guztien sarreretatik 1% jarri zen, eta taldearen fondoak ere jarri ziren, gutxi gora bera 70 milioi euro, gehi Jaurlaritzarenak, eta nik uste horrekin ba, adierazi dela elkartasuna, bada egola, oain, proiektu bat bideragarria ez denean, ba, arriskua dago, ba, talde guzti atzetik eramatea, orduan hori ekidin beharra dago, ala, modu batea edo bestera. Beraz, esate, elkartasunik ez dela izan, ez dut uste. Agian, entzunda batzuk, horko kidek langilea direnak eta bazkidea direnak, bueno, ba, agian beraiek ere elkartasuna adireze beharko lieteke, ba, hor kanpoan hornitzailek izan dituenak, dirua jarri duenak proiektu horretan, eta orain geldituko dira, horiek ere geldituko dira ezer gabe. Beraz, elkartasuna beraiekiko bai, baina inguruan ere badago hor afektatutako
jende multzo haundi bat, eta hoiekiko ere zerbait eskatu beharko nuke. Eta Jaurlaritza ez da jun hoien gana diru laguntza ematera, baizik hortxe gelditu di, alboan. Jaurlaritzak izan duen protagonismoa eta izan beharko lukena, eta hori guztiara aztertuko dugu, lehen da biziko saila amaitzeko, Gorka eta Idoia falta zarete. Bai, nik uste dut, hemen baita ere esan behar dela, eta esan da, kooperatibismoa ez dela kolokan jarri honekin, ez? Eta kooperatibismoa jarraitzen dela baliogarria gaur egun ekonomia globalizatu batean, ez? Baina egia da, ez dutela kudeatu bai zailtasun hau gardentasunarekin, ez? Nik uste dut, iluntasun asko egon dela Mondragon aldetik edo Fagorren aldetik, ez? Ez dute hitz egin publikoki, zer pasatzen ari zen, eta nik uste dut hori ez dela izan ona, ez? Eta bestetik baita ere esan behar da, ba bueno, elkartasuna egon dela, erakundeak egin dutela, egin behar dutena, baina egia da, nik uste dut Eusko Jaurlaritzaren aldetik, behintzat azkenengo denboraldi honetan eta laguntza eman zenean urte honen hasieran, ba purtzuet zorroztasun falta egon zela, ez? Zezuk lehenengo eta behin eskatu behar diozuna da bideragarritasun plan argi bat, ez? Eta hori agian ezen aurkeztu eta ez da segitu ia bideragarritasun plana hori martxan ipini bada, ala ez? Eta azken finean 40 milioi izan dira, milioi asko dira, beste enpresa asko daude Euskadin, problemekin eta oso zaila da finantzazio bilatzea, ez? Erakunde publikoen aldetik, eta bueno, nik uste dut hori baita ere norbaitek azalpenak eman beharko ditu momentu batean. Patxi López lehendakari hoiak ere antzeko kritikak egin ditu, gero jorratuko dugu gai hori, Gorka, elkartasun printzipio hain justu hori hautsiote den edo ez, zein da zure iritzia? Bueno, nire iritzia, bada, hauek direla krisi ekonomikoaren ondorioak, ez da, eta beste enpresa batzuk ere azkeneko urte hauetan itxi direla, eta segurazki Fagor ere itxiko da. Eta segurazki hemen larriena eta gehien kezkatzen gaituena da langileen egoera, familien egoera, eta zer egingo duten langile horiek hemendik aurrera eta lan postu berri batzuk ere aurkituko dituzten, hori da arazoa. Elkartasuna printzipio orokorra bezala ondo dago, baina nik uste dut hemen behar dituguna dira enpresa bidegarriak edukitzea. Eta egia da, azkeneko hilabete hauetan, enpresa honek ez du aurkeztu bidegarritasun plan bat, eta nahiz eta ez du aurkeztu egia dela ere, gobernuak diru publikoa eman diola, eta horre ere importantea da jakitea zer egin den diru publiko horrekin. Nik uste dut horiek direla galderak, ez da.